Chiqui, chiqui, chiquia, ikusten naiz kalean, handitzen, handitzen, hasi naiz handitzen, txikia izanik. Zergatik maite du nien txikia izatea? Zergatik izuten hau azirungo naizela jakiteak? Ez aldun uste, saltoka ibili beharrean, batzuetan nahiago dinatela sokari eragin? Salto bat, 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 bakarra, bakarra, edo bost. Edo bost. Niri bost, niri bost, niri bost dire jolasaren arauak. Nahiko adinat nire munduarekin, nire eskailerarekin. Baina ik, txiki sentiarazten nauen horrek, zergaitik begiratzen hau nor goitik. Zer uste dun, ire jolas makabroaren parte naizela? Ba ez. Ez auskan atire zango luzeak, baina eskailerak binaka egotzen dizkinat. Asko maite zaitut nik.